Live streaming is on. Ya está, zuzenean gauza igon. Vale. Bueno, uste dut zuzenean gabiltzala ja Eneko. Oso ondo. Gutxinaka hasiko gara, zetarte luzetxo bat daukagu eta gai asko zurekin hitz egiteko. Aurrera. Dakizuen bezala, gaurkoan, Gabriel Aresti Euskaltegiko ikasleak izango ditugu entzuten eta ikusten, eta gainera gonbitea ere luzatuko diegu tarteren batean, tarte ezberdinak hitz egingo ditugu zurekin, nahi badute parte hartu ere, online bagaude eta leku ezberdinetan ere badagoela aukerarik, ez? Solasaldian arituko gara, ordu betez, zientziaz, rapaz, sormenaz, fizikaz, eta Marte planetaren inguruan. Eta hori egiteko, Eneko Aspe zientzialaria dugu pantailaren beste aldean, San Franciscon, Kalifornian. Eneko, goizean goiz, ez? Goizeko bederatziak buelta hortan ordu hori daukazuela. Goizeko bederatziak, kafetxoa hartzen nago hemen, osea que, bai, goizean goiz, harrapatu nauzue. Gu egia esan urarekin gaude, gaur izugarrizko beroa egiten duelako, maiatzan beharrean ematen du uztailean gaudela. Bueno, Barakaldokoa da Eneko Aspe, fizikan doktorea, duela 2 urtetik NASAn zabiltza ikertzaile, Kalifornian, musika munduan ere aritutakoa zara, eta horren inguruan ere hitz egingo dugu, izan ere gurekin ere, kolaboratu izan duzu, Bilbo Hiria irratiarekin, Patrol Destroyer, 121 Crew, Maiza NC, lan luzea argitaratu zenuen aurreko urteko bukaeran, Umezahar deiturikoa. Beraz, ez ara geldirik egotekoa, baina gainera, azken boladan, COVID-19aren inguruko hainbat datu eta argibide ematen. Zabiltza, bai edabideetan eta sare sozialetan, ez? Horren inguruan ere hitz egingo dugu. Baina, az gaitezen NASAtik, fizikari lanetan zabiltza NASAn, eta guri oso handia geratzen zaigu NASAren logoa ezagutzen dugu, baina NASA oso geratzen zaigu. Nola iristen da Barakaldoko gazte bat? Horra, NASara, lanera. Bidea luzea izan da egia esan. Nik, nire amets basatietan esen sartzen NASan bukatzea lan egiten, ez? Nire familia humila da, Barakaldokoa, eta, nik ikasi nuen Leioan, fizikako karrera, gero 2 master, bat fizikakoa, beste bat biomedikuntzakoa, eta gero doktoretza bat, eta doktoretzan egin nuen salto Oxfordeko unibertsitatera, hor egon zen salto nagusiena. Eta gero karrera bukatu nuenean, egon nintzen hilabete gutxi batzuk klaseak ematen ingenieritza eskolan, baina gero atera zitzaidan beste lan bat Cambridgeko unibertsitatean, ikerlari eta irakasle bezala. Hau izan zen 2016an, uste dut 16an izan zela. Eta hor egon nintzen 2 urtez, klaseak ematen, ikerlari bezala, eta goza bat izan zen, ezagutu nuen Stephen Hawking, izan zen pasada bat. Eta gero hortik... Lortu zenuen berarekin argazki bat egitea edo... Eta hitz egitea, Ez egia da, kontua da, hitzaldi bat eman zuela, hau Oxfordeko unibertsitatean izan zen hitzaldia, baina nik Cambridgeetik... Nik ja Cambridgeen askotan ikusi nuen. Karo, nik bertan egiten nuen lan eta berak ere bai. Eta orduan hitzaldietan eta nik ikusten nuen askotan Stephen Hawking, nire alboan. Eta, karo, fizikari ontzat zan, zer esanik ez? Bomba bat. Izarra, ez? Izarra. Eta orduan, egun batean, gonbidatu ninduten joateko Oxfordera bere hitzaldi bat ikusteko. Eta antolatzaileak nirekin egin zuen lan, edo nik egin nuen berarekin lan hobeto esan da Oxforden nengoenean, eta orduan esan zian, hitzaldia eta gero, etorri eta aurkeztuko dizut Stephen Hawking. Orduan joan nintzen eta berarekin hitz egin nuen, bere alabak esan zidan, ezin ditu gauza, badakizu zelan bere gaixotasuna dela eta joan behar zela begiekin aukeratzen banan esan behar zituen letrak eta hitzak, ez? Eta orduan esan zian, gauza askoz galdetu, ze bere denbora behar du erantzuteko, baina nahi duzuna esan, ez? Eta esan nion,
zelako ilusia egiten didan zu ezagutzea, eta kriston inspirazioa zara fizikari guztiontzat, eta bai, eta gero galdetu nionea argazki bat atera banuen, eta bai, etxesan zidan, eta hor betiko izango dute argazki hori, ez? Beno, kontua da, bai. Eta kontua da, hortik, Cambridgeetik egin nuen salto Kaliforniara, eta hemen egiten dut lan NASAn, eta Stanfordeko unibertsitatean, Silicon Valleyn. Eta, zer esanik ez, amets bat izan zen, imaginatu ez, pelikuletan bezala jasotzea gutun bat, NASAren logoarekin, esan ez, onartuta zaudela NASAn, eta nik ezin nuen sinestu, ez, zuk esan duzuna, ez, Barakaldoko tipo bat, eta gainera nien ekien, baina, kontua da, Euskaldun gehiago egon direla NASAn lan egiten, baina ni nintzela lehenengo fizikari Euskaldunan NASAn lan egiten, eta hori eukitzea niretzat ezin nuen sinistu. Eta nik beti esaten dut gauza garrantzitsu bat, hau ez dela bakarrik lan handi baten lorpena. Azkenean nik bekatuta egonaz bizitza osoan. Eta beka hori, zure zergekin ordainduta egon dira, entzule guztien zergekin ordainduta egon da, eta... Duela gutxi esaten zenuen elkarrizketa batean, puntatuta ekarri dut, honen arira, badatorrelako honen arira. Euskal Herriko Barakaldon jaio beharrean, Amerikako Estatu Batuetako Barakaldon jaio izan banitz, ezingo nukeen ikasi. Horrela da, hemen Estatu Batuetan zerbitzu publikoak eta esate baterako osasun publikoa, hezkuntza publikoa, ez da gurean bezain indartsua. Eta oraindik gehiago indartu beharko genuke, nire ustez, Euskal Herrian, baina bidaiatzen hasten zarenean, esate baterako Estatu Batuetara, konturatzen zara zelako sortea dekogun, ez? Aukerak daudelako, gehiago egon beharko litzateke, baina aukerak badaude, eta ninaz horren emaitza. Eskola publikoaren alde egin zuten eta egiten ari diren guztien indarraren ostean, ni bezalako emaitzak hartzen dituzu. Eta hori, nik beti esaten du, guztion lana dela, ez dela nire lana bakarrik, eta ni beti gongonaz zor moduko hori okiko dut, eta horregaitik nahi dut bukatu nire karrera Euskal Herrian. Pizka bat bueltatzeko, ez, eman didaten guztia. Eta nahi dut, etorkizunean ikerlaria eta irakaslea izatea Euskal Herrian. Eta kanpoan ikasitako guztia, hurrengoei trasladatzea, ez? Bueno, etorkizunaz baino, hitz egin dezagun orainaz, ez? Bai. Ezurrak ikertzen zabiltza NASAn, ez? Aipatu zu biomedikuntza, eta hortik, bide horretatik doa orain ari zaren ikerketa hortan, edo, suposatu lantalde bat izango zaretela. Bai. Harrigarria bada ere, ni naiz mutil bakarra, nire lantaldean. Eta Amerikarra ez den bakarra ere, bai. Hori NASAn ikertzen dut astronauten ezurren inguruan. NASA prestatzen ari da misio bat, Artemis deitzen dana, joateko ilargira hasieran 2024an, baina 40ko hamarkadan Martera. Eta kontua da, Martera joateko 3 urte behar direla, joan etorri bidai hori egiteko. Eta 3 urte egoten zarenean, 0 gravitatean, organo askok sufritu egiten dute. Burmuinak sufritu egiten du, bihotzak sufritu egiten du, baina ezurrek ere bai sufritu egiten dute. Nola ezin pentsatu, 0 gravitatean ezin duzu korrika egin, salto egin, ibili, orduan ezurrek ez dute funtzionatzen behar duten bezala eta poroak hasten dira, ez? Eta orduan kontua da, arrisko handia dagoela, astronautek jasateko osteoporosia. Eta orduan ezurrak apurtu aldira. Eta horrek kolokan jarriko zuen misioa, kolokan jarriko zuen beraien bizitza. Orduan nik egiten dudana da
fisika, modelo matematikoak, baina biomedikuntzara aplikatuta. Kasu honetan, aurrezateko zenbat ezur galduko duten astronautek. Eta oso gai dago, astronauta pilo ezagutu ditut, eta ere bai gogoratzen dut behin lankide batzuek atera zidatela argazki bat, eta bota zutela nazioarteko espazio, euskaraz zelan da, nazioarteko espazio estaziora. Estaziora. Bai, orduan ikusi nuen astronautak flotatzen, eta atzean pantalla batean nire irudia, ez? Eta esan nuen, zelan da posible hau, ez? Baina bai, gogora dezagun astronauta euskaldun bat izan genuela. Esan lan egiten. Jendeak ez daki, baina Europa... ez dakit? Bai, iparraldeko astronauta bat egon zan, bera izan zen lehenengoa gainera, Columbus deituriko laborategi bat sortzen, nazioarteko estazio espazialean, irekitzen, zabaltzen edo. Eta bera zen iparraldekoa, gainera euskalduna, eta bizen euskaldunakoa ere bai. Eta bera zegoen Europako espazio agentzian. Eta bai, euskaldun bat, jendeak ez daki zergaiti, baina euskaldun bat astronauta izan zen. Orain dela, gainera, orain dela 10 bat urte, ez zela izan orain dela hamarkadak, bai. Beraz, argi dago, astronautekin egiten duzu lanan, txikitan suposatzen dugu, denok egin dugu amets, ez? Ez dakit martera ilargira agian joan nahi izan dugu, ez? Nekok ere hori izan zuen amets, txikitan? Behitu, zientzia oso gustoko izan dut, baina enekien fizikaria edo zer ez nuen buruan gauza bat holan, edo pasio bat, fizikaria izan nahi dut. Baina gero, gogoratzen dut institutoan, oraindik gogoratzen dut bere izena Javi Ibarra, irakasle bat izan nuen, eta bera zen nire fizikako irakaslea, eta piztu zidan pasioa fizika batik. Nik ere bai oso gustoko dut, musika, gero hitz egingo dugu uste dut horri buruz, eta komunikazioa, eta baina batez ere fizikaren kontua piztu zen institutoan. Eta gainera gogoratzen dut, garai horretan fizika karrera zen oso zaila, eta galdetu nion, ez? Javi Ibarrari, nire burua kapaz ikuste duzu, eta horrela hartu zidan, eta zen zidan, eneko, nahi duzuna egiteko kapaza zara, eta horrek piztu ninduen, konfidantza eman zidan, ez? Faltatzen zitzaidan konfidantza horrelako gauza bat egiteko, eta berak piztu zidan, beraz, beti egongo naiz zor berarekin, egia, zan, ez dakit non egongo den Javi Barra hau, baina... Beraz, institutotik ja bazeneukan, edo, irakasle horren laguntzarekin edo animoekin, ja jarri zenuen fizikan burua. Bai, horra hasi nintzen ekuazioak maitatzen institutoan, Beurkon ikasi nuen, Barakaldon, eta horri zan lehenengo. Gero ere bai oso gustoko nuen sinema, adibidez geroago ikasi dudana, Londresen nengoenean bizitzen, Cambridgeen, Londresera joaten nintzen astebururo sinema ikastera, gero Bilboko eskolan ere bai ikasi nuen, eta zer esanik ez musika ere bai, ez? Bai, bi mundu horiek artea, batez ere musika, sinema eta bar, eta zientziak oso gustoko izan ditut. Eta ematen dute bi mundu oso desberdinak direlak, naiz eta inoiz esan duzun ez daudela hain urrun, zientzia eta musika, zinema, artea. Bai, orain dela mende asko oso ohikoa zen, adibidez, zer dakinik, pentsatzen duzun edo zen zientzialari gauza biak zen, ez? Eta nik beti esaten dut, ohikoa izango zela, edo jendea ez zela harrituko bibolina joko banu, ez? Fizikari bat bibolina gustoko du jotzen, baina nola hip-hop eta elektronika egiten dudan,
jendea harritu egiten da, ez? Eta fizikaria eta hip-hop egiten duzu, baina zelan da posible. Gero, behitu, hemen Kalifornian bai dela ohikoagoa, ez? Beste lagun bat daukate Stanfordeko laborategian, eta bera gustoko du pilo bat hip-hop, eta beste bat DJ-a da, ere bai. Baina, Euskal Herrian da, lehenik eta behin bakarrik hip-hopa euskara egitea, ja, arraroa da. Baina gainera profesionalki fizikaria izatea eta gero elektronika egitea edo hip-hopa jendeak ez du ulertzen, ez? Baina bai, nire bi pasioak dira, artea eta zientzia. Aipatu izan duzu elkarrizketaren batean, Amerikako estatu batuetan zientzialari batzuk izarrak direla. Hollywoodeko aktoreak bezala. Hemen, ez dakit orain, balioa eman diogun agian, bizi dugun osasun krisia honegaitik edo, balioa eman diogun zientziari, ikerketari, nola ikusten duzu. Hemen, agian Euskal Herrian dira ezagunak ez, HUko ikerketa laborategietan dabiltzan horiek ez? Zuk aldetzen baduzu gure ikaslei Euskal Herriko zientzialari baten izena aipatzea, batzuk ez dute ez da bat ere jakingo, ni ziur nago horretaz, ez? Hemen gauzak oso desberdinak dira, zientzialari asko famatu dira, ez? Gero, jendeak ez daki astronauta euskaldun batik eduki dugula. Jendeak ez daki taula periodikoan, kimikako taula periodikoan, bertan dagoen wolframioa, bikoitza euskaldun batek topatu zuela. Hori, begira, hori kasi nuen ni eta gogoan dute. Baina jendeak orokorrean dinot ez daki, ez? Eta balio gehiago eman behar zaio zientzialariari, ez? Lehen mailako zientzialariak ditugu gurean, eta pena handi bada, ez? Pena handi bada, gainera zientzia da oso gurean, batez ere, oso txarto ordainduta dagoen lan bat da, gogora dezagun doktoretza mailako bekak adibidez, askotan 800 eurokoak direla, 900, oso sakrifizio handia egiten dute zientzialariek beraien buruak prestatzeko eta jartzen dute arima beraien lanean, ez? Eta bizitza osoa ematen diote agian ikerketari, ez? Bizitza osoa, eta pena handi bada, ekonomikoki benetan, zer esango dizut, adibidez, nire arreba dela irakaslea, bere soldata Euskal Herriko zientzialari batena baina handiagoa da. Eta niretzat hain importantea da, gauza biak oso importanteak dira, ez? Lehen hezkuntzako irakaslea izan behar da zientzialari baten garrantzia berdinekoa. Orduan, bai jarri behar direla medioetan zientzialari gehiago, eta ez bakarrik horrelako krisi baten aurrean, ez? Orain, nik oso dei gutxi ditu, behitu, zelakoak diren gauzak. Nire elkarrizketa gehienak izan dira musika dela eta, Maiza MC bezala, oso gutxitan deitu didala zientziari buruz hitz egiteko. Bueno, ni bai Euskadi Irratian egiten dudala... Tarte bat duzu fingoa. Bai, orain dela 10 urte hasi nintzena, baina telebistan agertzeko esate baterako oso gutxitan deitzen zidaten zientzialari bezala hitz egiteko. Eta orain, astero agertzen da nire karetoa, zientziari buruz hitz egiten, baina zergaitik osasun krisi bat dagoelako. Bestela inoiz ez zidaten deituko, ez? Bai garrantzitsua dela pizka bat ospe hori eukitzea, zientzialaria gure artean. Eta, aipatu duzu, hemengo ikerlarien egoera, ez da laukala zerikusi handirik, adibidez, beste herrialde batzuetan egiten diren ikerketekin edo, dauden egoeran. Bai egia dela, adibidez, Ikerbask programa jarri zela, eta indarrean dagoela, horrelako gauzak garrantzitsuak dira, nire ustez gehiago egon beharko litzateke, beti esaten da berdina, ez? Herri bat, adibidez, Europan, zergaitik da aberatsa. Nire ustez, gauza importante bada zientzian inbertitzen duelako, ez? Kontua da,
zientzian inbertitzen duzuenean oso epe luzean jasotzen dituzula emaitzak. Baina, eta beti esaten dute eskusa hori nola aberatsak diren inbertitzen dute zientzian. Baina nire ustez aldrebes da, ez? Aberatsak dira zientzian inbertitzen dutelako, zientzian eta berrikuntzan. Beitu adibidez, ez? Krisi ekonomiko hau eta gero, turismoan dependentzia baduzun, akabo. Akabo. Zientzia zentzu horretan estableagoa da, ez? Etorkizunari begira babes handiagoa ematen dizu zientziak, turismoarekin konparatuta esate baterako, ez? Peluzeko, ez, estabilidadea ematen du horrek. Hori da, bai. Astronautekin egiten duzu lan, eurekin, nolakoak dira astronautak? Ez dut bat bera ere ezagutzen. Naiz eta astronauta asko da bien gure inguruan. Benetako astronauta mundura, espaziora barkatu. Bai. Horietako bat. Baitu, postu nau pilo bat emakumezko astronauta asko ezagutzeak. Ezagutu nuen gainera lehenengo emakume latinoa, danak izan dira Amerikarrak ezagutu dituenak. Lehenengo emakume latinoa ezagutu nuen, azkenengo gizonezko latinoa espaziora joaten ezagutu nuen, pertsonalki ezagutu nuen ere bai. Gero ere bai, pentsatu behar duzu NASAn astronauta asko militarrak direle bai, ez? Eta hor bai topatzen dituzula diferentzia handiak. Militarrak dira pizka bat, militarrak. Eta gero batzuk ez dira, batzuk zientzialariak dira. Eta zientzialariak direnak bai ikusten duzula hitzaldiak ematerako beraien aurpegia iluminatuta, ez? Adibidez ezagutu nuen MIT institutu famatu bat dagoena Bostonen, Massachusetts Institute of Technology, bertan zegoen irakasle bat, emakumezkoa gainera, dena utzi zuena astronauta izateko eta lortu zuena. Eta berak gogoratzen duzu PCR, ez? Orain hain modan dagoen teknika. Berak egin zuen lehenengo PCR-a espazioan. Eta ezagutu nuen emakumek hori, eta bera, erakusten zuen pasio bat, baina bai, oso jende apasionantea da, eta niretzat gozada bada, ez? Beraiekin hitz egin ahal izatea eta bar, eta... Uste duzu lortuko dutela Martera joatea? Bai. Denbora kontu bada. Ilargir, zeran? Lehen esan duzu urtean, baina... Bai. 2024 guk egiten dugulan objektibo horrekin. 2024 ilargira joatea, gainera lehenengo emakumezkoa joango da ilargira, 2024an, eta hori da asmoa, batzutan atzerapenak daude, ez? Esate baterako atzo bertan egon ginen espaziora botatzeko bi astronauta egon ziren, eta atzeratu behar izan zuten larun batera arte, klima zela eta, ekaitz bat egongo zen, eta esan zuten atzeratuko zutela. Eta gero Martera esaten da, 40ko hamarkadan edo bidaliko direla lehenengo astronautak. Eta izango dira, bai esaten dute izango direla 3 astronauta. 2050an. 2040ko hamarkadan. Hamarkadan, hortan. 2040ko hamarkadan. Eta... Beratuko gara, ziur asko. Bai, eta gainera, pentsa ezazu, espaziontzia txikia izango da. Eta imaginatu 3 pertsona espaziontzi txiki batean, orain konfinamenduan egon garela 2 hilabete, eta ezin genuen gehiago, ez? Imaginatu 3 urteko konfinamendu bat, eta gainera beste 2 pertsonekin, naiz eta oso ondo eraman 2 pertsona horiekin, lehenengo dema, importantena da, psikologikoa. Bai, ez, burua ondo prestatuta auki beharko dute. Nik egiten dut lan ezurrekin, eta bai aurre esan dugula metodo matematiko batzuekin, gainera oso pozik nago, sari bat eman ziguten, NASAn eta dana, modelo matematikoa garatzeagatik, baina zen aurrezateko zenbat ezur galduko zuten, baina hori ez da garrantzitsuena, garrantzitsuena burua da. Joaten direnak, 3 urtez,
psikologikoki oso indartsuak izan beharko dira. Dudarik ez? Bueno, orain badakizu alarma egoeran gaudela, guia deseskalada deiturik hortan gaude, bigarren fasean. Nola izan da San Franciscon? COVID-19arena. Batuetan, zuek ere konfinatuta zaudete, eta gainera, bueno, hemen ere bada lagun bat galdetzen duela, ikusi duela, estatu batuetan badagoela jendea konfinamenduaren kontra, bueno, segiro. Beitu, hemen, kontua da, orain dela gutxi, uste dut atzo edo horren egun, pasatu direla ja 1.000 hildakoak. Baina hau bai jarri behar dela pixka bat perspektibarekin, karo, 350 milioi inguru biztanle gara hemen. Orduan, milioi biztanleko esate baterako indartsuago jodu Espainiar estatuan esate baterako, ez? Edo Erresuma Batuan, Italian, Frantzian, Suedian ere bai gogorrago jodu estatu batuetan baino momentuz. Bai egia da, eguneko per capitan gehiago hasten ari dela estatu batuetan Europa mailan baino, ez? Kenduta Suedian adibidez edo Erresuma Batuan. Nire kasuan San Franciscon, pentsa ezazu, ez? 850.000 biztanle gara, hau da, ia milioi bat, eta 40 hildako inguru egon dira. Hau da, Euskal Herrian trasplantatuz datu hauek izango litzateke 200 hildako inguru, eta egon dira 1.500. Beraz, gurean, batez be San Franciscon asko gutxiago jodu. Gero Nueva Yorken indartsuago jodu, Euskal Herriarekin konparatuta. Beraz, pentsa ezazu, azkenean, estatu batua da kontinente bat, oso handia da, orduan oso asimetrikoki jodu leku batean eta bestean. Eta bai, gure lagunak esaten duen bezala, egon dira manifestazioak, konfinamenduaren kontra, libertarioak deitzen direnak, ez? Batez ere, Trumpen supporter famatu horiek, ez? Baina jendea, bueno, karo, ni Kalifornian bizinaz, ez? Eta Kalifornia oso desberdina da, zentzu horretan. Oso respetu handiz jokatu egin da, batez be San Francisco irian, behitu, gu konfinamenduan egon gara, baina konfinamendu desberdin bat izan da, hasieratik kalera irten aginen, egunero, paseo bat ematera, ni bizikletarekin ibiltzen nintzen egunero, eta oraindik ibiltzen naiz, eta jendea bai, bueno, gero ere bai, maskararen erabilpena unibertsala izan da hasieratik hemen. Orduan, jendea errespetu handiarekin joaten da kaletik, ez? Leku itxietan maskara erabiltzen dute, edo jendea pilatzen den leku horietan, igual kaletik zoaz eta bai usten dizuela 2 metroko espazio hori, beraz, bai, hemen San Franciscon jendearen errespetua oso altua izan da, bai. Gero hitz egingo dugu maskaren erabilpenaren inguruan, baina aipatu dugunez, ez baditugu ikusten ere entzule asko ditugu, eneko. Eta galderak egiteko aukera ere badute. Bai. Bai, eta batzuk animatu dira, eta aipatu dugu hasieran musikaria zarela, baina lagun batek dio, eneko, irakurri dut zuk musika egiten duzula. Egia da, esan ezazu. A ber, hemen daukate nire azkenengo albuma. Umezahar! Umezahar, behitu, gainera hau, zuek euskara ikasten ari zaretela, hau da, proto-euskaran, ditugun, proto-euskara da, euskararen aurretik zegoen hizkuntza, euskara zen, baina zaharra, euskara zaharra. Eta Umezahar, Nafarroako hilobi batean topatu zuten, eta esan nahi du seme nagusia, baina nik erabili nuen ume hitz hori, ume bat naizelako, eta zahar, pizka zahartzen ari naizelako, Eta, bai, portada hau da gainera San Franciscoko hirian, ez? Lowrider horrekin, eta gero, hau NASAko logoa erabili nuen maiza jartzeko, ez dakit ondo ikusi alba duzuen. Gustoko baduzuen, Power Recordsen, jendeak ezagutuko du, Bilboko... Publicidade tartea! Bai, espazio patrocinado, kontua da Power Recordsen daukazuela, eta upakaren bitartez atera nuen,
Eta egiten dudana da, hip-hopa eta elektronika euskaraz, beti nire musika guztia euskaraz da, eta gainera sampleatu ditut txistua, alboka, txalaparta, eta abar, ez? Eta gozada bada, amengo diska dendetan, dago diska denda mitiko bat, amoeba ditzen dena amiba, eta jarri zuten destakatuen artean. Horre. Gomendatuen artean jarri zuten, eta niretzat izan zen, eta galdetu nien, zelan eta esan ziate, oso originala da, eta gogoratzen dut, lehenengo kantan txalaparta sartu nuela, eta galdetzen dut, hau zer da, erritmo afrikarrak, eta ez euskaldunak, eta bar. Eta ez dakit, nire ustez, sustraietara begiratuta, originala da ateratzen duzun soinua, ez? Euskal Herrian elektronika eta hip-hoparekin nahazten dudalako eta hori jendearentzat berria da, eta hemen euskal doinuak sartzen ditudalako, ez? Horregatik da originala. Beraz, lan pillo egin nuen diska horretan, 2 urte egon nintzen lan egiten diska horretan, baina egia da, denbora daukat ere musika egiteko. Gaztetatik abiatu hasi zinen, ondo eta bat kriu, lehenengo ondoren Patrol Destroyer etorri zan, mugimendu bat egon zan, baina beste komentariotxo bat edo iruzkin bat ekarriko dut, gainera gorantziak Barakaldotik bidaltzen dizute, beraz, uste dugu Barakaldokoa dela, eta berak dio, esan duzun bezala, pizka bat arraroa egiten zaigu fizikari eta raperoa, ideia hori zuk aipatu duzu. Uste duzu hip-hop arloan dauden aurreritzien aurka borrokatu behar duzula, borrokatu behar dela, eta ondoren esaten du, gorantziak Barakaldotik. Haupa Barakaldo, lehenik eta behin. Eta pena bada, ez? Diri pena handia ematen ditut nino Euskal Herrian horrela egotea, ez? Pentsa, esazue, lehenengo euskarazko hip-hop taldea sortu zen orain dela 20 urte. Selecta kolektiboa kaleratu zuen, Selecta kolektiboa hori da, orain dela 20 urte kaleratu zuen lehenengo diska. Eta oraindik, igual janskera jakin bat eramateagatik, edo musika jakin hau emateagatik, jendeak ez zaitu behar bezala errespetatzen, ez? Eta ez dut ulertzen segaitik, guk jartzen dugun pasio guztia eta lan guztia hor dago musikan, ez? Eta harrigarria iruditzen zait, igual hemen jotzen dudanean, Kalifornian jotzen dudanean, COVID-en krisia eta baino lehen parkatu, asko jotzen nuen, astebururo, ia. Eta jartzen zenuen, esaterako jartzen zenuen musikaren kanturen bat, non euskara hizkuntza. Bai, astebururo. Hemen Kalifornian astebururo entzun dute euskarazko kanturen bat, edo euskal instrumentoa zuen kanturen bat, astebururo. Eta, hemen topatzen dut kriston errespetua jendearen aurretik artistari dagokionez, ez hip-hop eta elektronika artistari, igual bukatu lana eta Jose ona kanta, eta hor, beti dago, esango dut, txorraren bat, ni artista bat, errespetatu nire musika eta nire kultura, ez? Ez que ondino ez dut ulertzen, zergaitik jendea orokorrean, danetarik dago, errespetuan handia jartzen duen jendea dago ere baina ez dut ulertzen zergaitik paiasoak bezala tratatzen gaituzte batzu, benetan ez zait buruan sartzen, ez? Baina aipatu beharko dugu, Selecta kolektiboa aipatu duzu, baina oso kuriosoa da ere, Barakaldo bezalako herri batean, non euskara agian, euskara ez da, lehenengo hizkuntza edo, Euneko 18ak egiten du euskaraz. Duela ja, 20 urte, zu, endika... Jende asko, behitu egonda. 120 bat... Eta hainbat talde, bertan sortzen zarete, eta bertan euskeraz kantatzen duzue rapa, ez? Naiz eta Selecta kolektiboa beste eskualde eta beste eskualde batekoak.
Bai. Edo bai Beitu. desgarria egiten zaigu. Barakaldon egon da, 121 kriu, orain dago Laize, dela 17 urteko neska bat, 18 edo horrela, revolta permanent, daude hainbat eta hainbat, baina gero ere bai Gasteizen egon ziren euskarazko taldeak, beraz, Iparralden, Bizio, beraz, euskara egiten ezen leku askotan, indar handia izan du hip-hopak. Esate baterako Barakaldoko egoera, orain 18ak egiten du euskaraz, karo, pentsa ezazu 1.000 biztanle garela, orduan 18.000 biztanlek egiten dute euskaraz, ez? Eta goraka doa gainera, zifra hori, beraz posgarria da. Baina bai, hip-hopa Euskal Herrian eginda asko euskara egiten ezen leku horietan. Beraz, bai, polita da ez, ze gainera konektatu du, hip-hopa konektatu du kalea euskararekin. Eta hori importantea da batez ere gazteria erakartzeko. Hori garrantzitsua da, ez? Ze hor egongo da. Nik beti esaten dut, Euskaldun 2.0ak, ni naz Euskaldun 2.0a dela jendearentzat, ni ez naz Euskaldun zaharra. Baina ni 0 urte nituenetik euskara egon naiz ikasten. Beraz ez naiz Euskaldun berria ez da ere. Orduan, Euskaldun 2.0 mundu horretan rapero eta rapera asko egon dira, ez? Eta polita da, ikustea hori. Aipatu zenuen 2015 urtean euskarak behar zuela musika elektronikoa, rapa, bideoklipak, diseinua, kaleko artea, marketinga, konfetia, interneta, konfetiarena gustatu zait asko. Beitu, askotan nik euskara maite dut, nik beti esaten dut maite dudala gehiago Euskal Herria baino euskara maite dudala, ez? Eta bai falta izan zaidala euskararen berritze hori, ez? Eta zaila da, ez? Baina nik uste dut gehiago behar direla hip-hop taldeak, elektronika taldeak edo artistak, konfeti hori, ere egia da, badibidez korrika bezalako ekimena, ez? Horrelako gauzak behar ditugu, ez? Euskara konektatzea jaialdi handiekin eta postasunarekin, eta ez bakarrik ikuspegi romantiko hori, ez? Gure sustraiak dira, gure sustraia da, baina ere bai, zerbait berriarekin konektatu behar dugu, internetarekin, sare sozialekin, ze hor dago etorkizuna, YouTubeen hor dago etorkizuna, ez? Bai falta zaigula nire ustez konektatzea horrekin, bai ekimen asko daudela, baina gehiago behar dira, ez? Positibismo horrekin konektatzea euskera, sare sozialekin, etorkizunarekin, kalearekin. Daren honetan, kalearekin. Bueno, konfinamendu garaietan zaila da. Kalea esan nahi dut kaleko kulturekin. Kaleko kulturekin. Eta etorkinekin. Hor bai egin behar dugula indar handia. Dago, ni asko posten nau ikustea etorkinak euskaraz hitz egiten edo etorkinen seme alabak euskaraz hitz egiten eta musika egiten euskaraz, horrek bai posten nauela, ez? Euskal Herria oso zaharra da. Zahar asko ditugu, ez? Eta gazte gehiago behar ditugu eta etorkinen gazteak etorriko dira, eta euskara bultzatzea beraien artean oso garrantzitsua da. Euskara bizirik irauteko. 121 kriuk egin zuen, ez? Himno txiki bat, ez? Gora baraka goratzen. Eta disko berrira bueltatuta ere hor badago, edo uki dezakegu, beste himno txiki bat soluzioa kantua izan daitekela, ez? Hori zuek bultzatuta. Bilbo Hiria Irratiko urte horrenako diskorako egin zenuen, Edoie Txarterekin batera, eta hor baita ere
zakit, aurre ikusten zenuten gaur egun bizi behar dugun egoera, edo, kapitalismoa suntzitu, artistak ordaindu, horrelakoak botatzen zenituen kantuan. Beste Bueno, bat izan daitekena, ez? Bai, eta hor bai eskertu nahi dudala zuen lana. Adibidez, jendeak ez daki, baina Edoi Etxarte eta biok ez gara fisikoki ezagutzen. Ni inoiz ez naz egon Edoirekin, bizitzan. Eta zuek jarri zenuten ekimen bat, zala, zelan deitu zenuten konexio... Elkarlanak. Bai, baina konexio... ez dugu goratzen zelan jarri zenuten, baina ziren, espero ez ziren konexioak, ez? Bai, sortzaileak. Hori da, sortzaileen artean. Eta ni gara jo horretan bizi izan nintzen Ingalaterran, eta esan nuen, ze polita izango zen, adibidez, bibolina bezalako instrumento klasiko batekin, trap bat egitea, hip-hop moderno bat egitea. Por cierto, YouTubera sartzen bazarete soluzioa, jarri aldo zuen Maiza MC, Edoi Etxarte, soluzioa, edo Bilbo Iria, eta bar. Eta hor bai, nahi genuela, zerbait bortitza egin, ez? Eta ikusi, edo egin analizi bat gaur egungo gizartearena. Eta bai, nik uste dut ere bai, aipatzen zeuen ere bai, gaur egun daukagun sistema ekonomikoa, nire uste gaur egun dugun sistema ekonomikoak ekarri duen krisi bada, zientziak esaten zuen zoonosiak, hau da, animalietatik gizakietara pasatzen diren gaixotasun horiek nondik datozen, eta esate baterako abeltzaintza industrialan zoonosiak sortu egin dira, hegaztien gripea edo behi zoroen gaixotasun ere bai sortu zen abeltzaintza industrialan, orain hau sortu egin da animali basatien merkatuetan. Beraz, zenolako ekonomia daukagun ere bai afektatzen du gure osasunean. Urrengo olatua ez COVID-arena, baizik eta urrengo olatua osasunean izango da ekologikoa. Gogora dezagun, 2030 urtetik aurrera, 500.000 pertsona, hau da, 1.000.000 pertsona hilko direla munduan urtero, krisi ekologikoa dela eta, ez? Eta hor, evidentzia zientifikoa gero eta handiagoa da. Beraz, nire ustez, aldaketa sakon bat egin behar dugu gure sisteman eta batez ere ekologiari dagokionez. Krisi ekologiko horrek sortuko duela osasun krisi bat. Eta ez genuen aurrezan COVID-aren krisia, baina hau bai aurrezan dezakegula. Beraz, guazen bultzatzera ekimen ekologikoak eta sistema ekonomiko ekologiko bat, ez? Guazen zentruan jartzera osasuna, eta zentruan jartzen badugu osasun eta zientzian, sistema ekologikoa izan behar du, nahi eta ez. Ekologiarik gabe ez da egongo sistema hon bat, non bizitza jartzen diren erdian. COVID-aren krisi aipatu duzu, eta aipatu duzu ere sustean edo harrapatu gaituela, ez? Horren inguruan zu ere, zutxuki ibilizara, oso tematuta ez, edabide askotan ikusi zaitugu, Euskal Herriko edabide askotan, Kaliforniatik hitz egiten, eta hainbat aspekto teknikoen inguruko azalpenak ematen, eta ulertzen ez genituen hitz asko hori definizioa ematen, heriotzaren eta zenbakien eta kutsatuen inguruko datuak azaltzen. Zakit gaiak kezkatuta hartu duzun, erronka giza hartu duzun divulgazioa egitea, hori ere bai da ere agian zientzialari baten lana. Ni obsesionatu egin nintzen hasieratik, ikusten nituelako leku askotan esponentzialak ez, eta orduan hasi nintzen nire ikerlanak egiten, nire ordutegia orain da 8 ordu nire lana, NASAn eta Stanforden etxetik, eta 8 ordu COVID-19, ez? Nik ikusten nuen zubigintza bat faltazela instituzioetatik eta zientziatik gizartera. Zubiak falta zirela. Eta sare sozialetan zubi hori egin nahi nuen,
Eta batez ere ikusten nuelako hemen eta beste hainbat herritan bultzatzen hasi zela maskararen erabilpena eta bertan ez. Eta bai egin nituela bideo batzuk azaltzen zelan maskara egin, nik beti esaten dut, bizitza bakar bat, salbatu badudan bideo hoiekin nila posik. Bazen milaka eta milaka bizita izan zituen bideo hori, birala sortu zen, eta hor bai topatu nuela zegoela behar bat. Gizartearen behar bat jakiteko zer egin, ulertzeko datuak, zer da RTA, zer da R0, zer da... Orduan, bai importantea dela gardentasuna, baina gardentasuna eta trasladatzea jendeari, eta ez da erraza, Ez da erraza asaltzea zientziak egiten dituen aurrepausoak, ez? Eta bakunaren inguruan, eta zelan infektatzen den virus hau, jendeak ulertu behar du ondo. Base, munduko osasun erakundeak hasieratik esan zuen gardentasuna eta komunikazioa gai beharrezko bat zela. Eta bai, horretan nik sentitzen nuen hasieratik lagundu behar nuela, gainera ikusita egoera bertan, zenbat hildako egon zen eta bar, nuen moralki behar bat laguntzeko, ez? Eta zaten nuen, zelan lagundu aldut. Eta konturatu nintzen komunikazioan aldetik jendeak behar zuela, eta gero beste alde bat izan zen maskararen inguruko erabilpena eta zen neurri hartu eta bar, beti ere jarraitzen evidentzia zientifikoa, munduko osasun erakundearen irizpideak, hainbat gobernuetatik zetozen irizpideak eta bar, ez? Eta... Ikerketa asko ibilizara irakurtzen ere, ez beste zientzialari bezala. Bai, 8 ordu egunean. Etorri diren ikerketa horiek, ez? Eta adibide zehatz bat jarriko dizut. Txekiaren Republikan hasieratik beharrezkoa zen maskararen erabilpena. Kalean, leku itxietan, kalean pilaketak zeuden lekuetan, leku itxietan eta bar. Eta gurean ez. Gurean jarraitu zen munduko osasun erakundeak jartzen zituen irizpideak, baina oso era kontserbadore batean, egia da ere bai, zeuden maskara gorde behar zirela osasun eta osasun zerbitzuetara eta soziosanitarioetan. Horregaitik nik esaten nuen, goazen etxean egitera maskara bat. Orain, behitu, atzo atera zen zaien zaldirizkari prestigiotsuan ikerrelan bat non esaten zen. Populazioaren 160 erabiliko balu, 160ko efikazia bat duen maskara, RTA batetik behera joango zen, hau da, epidemia behera gingo luke. Beraz, orain ere deseskaladan gaudela eta bigarren fase honetan gaudela kalera atera garela, zuk ere gogorarazten diguzu guri maskara eramateko, ez? Zutea hor dago. Kontua ez da, noiz egongo da birsortze bat, galdera ez da, birsortze bat egongo da, bai ala ez. Birsortzeak egongo dira. Kontua da noiz. Eta orduan bai, bota behar dugu, zutea hor dago, naiz eta zutea txikia izan. Eta bota behar duguna da ura. Maskara erabiliz, aldentze soziala mantenduz, eta bar. Ezin dugu gasolina bota, birsortzeak etorriko dira. Beraz, gobernuek egin behar dutena da, PCR-ak eta positiboen trakeo bat egin, hau da, positiboen jarraipen bat egin, eta guk egin behar duguna da, aldentze soziala mantendu, maskararen erabilpena, higiene, eta buruz dakizkigu ja. Bai, eta batez ere ditu orain agian, ez? Bigarren fase honetan gaudela, lekuak non jende asko batzen garen, ez? Horrela ez... Zentzuz jokatu behar dugu. Egin aldugun gauzarik txarrena da leku itxi batean jende pilatutako. Azkenean, urtanten bitartez transmititu egiten da virusa, ez? Orduan, ahalik eta gertuen egon, probabilitateak transmisioa egiteko ahalik eta handien. Maskara bat jartzen badugu, probabilitateak bera. Aldentze fisiko bat badugu, probabilitateak bera. Goazen ura botatzera zutera. Goazen ura botatzera, ez gasolina. Egia da orain egoera ezberdina dela, gero eta
zenbaki txikiago den inguruan berba egiten. Oso positiboak dira zenbakiak orain. Eta gurean izugarrizko zenbakiak izan diren, kontutan eukanda Euskal Herria, zenbat biztanle garen, eta baina munduko osasun erakundeak baita ere mezu positiboa edo hola zabaldu zuten edabideek, udazkenarako zabaldu du mezu positibo hori, baina entzun zaitut esaten endemikoa izan daitekela virusa, hau da, gure artean betirako geratu daitekela? A ber, importantea da ondo azaltzea munduko osasun erakundeak esan zuela. Esan zuten, hasieran eduki genuen olatu erraldoi hori oso zaila dela errepikatzea, ez? Lehen ez zegoen kontrolik, informazio gutxi genuen, positiboak guztiz deskontrolatuta zeuden eta abar. Orain berriro hasierako gunean gaude, estudio serologikoak diote immuneak oso gutxi direla, 5% inguru. Baina egoera desberdina da, ez? Jendeak badaki zelan jokatu. Eta hemendik jendeari zentzuz jokatua eskatu behar zaio, ez? Partidua ez da bukatu. Bakarrik lehenengo laurdena bukatu da. Eta partidua oso luzea da. Gure alde egon daiteke eguraldia, baina ez dakigu ze punturaino, ez dago evidentzia zientifiko nahikorik, ez? Eta munduko osasun erakundeak, Maria Neirak, osasun publikoko zuzendariak esan zuena ere bai zen, beragertze garrantzitsuak egon daitezkeela. Eta endemikoa izan daitekeela, hau da, gure artean gelditu aldera virusa. Beraz, jendea kontzientziatu behar da, eta lehen baino gehiago, zentzuz jokatzea, ez? Pandemiaren etorkizuna ez dago bat ere, argi. Beste galdera bat, askok ere esaten dutelako hau ematen du bukatu daitekeela, txerto bat iristen denean. Hori nola ikusten duzu? Txertoa heldu daiteke, ala ez. Ala ez. Txertoa heldu daiteke, normalean txerto bat egiteko 4-5 urte behar dira, orain asko arintzen ari dira prozesu horiek, eta behar bada, 2 urte barru, behar bada, etorriko da, ez dakigu, baina honek, txertoak ez du bukatuko gaixotasunarekin. Goazen gogoratzera, gripearen aurkako txertoa badago, eta ondino munduan 400.000 biztanle hiltzen dira urtero, edo Espainiar estatuan 6.200 pertsona hiltzen dira urtero gripeak jota. Beraz, bakuna egongo da, behar bada, ez dakigu, baina gero ere bai bakuna frogatu behar da, segurua dela, efikazia dela, eta gero fabrikatu behar da bakuna hori. Mundu osorako. Mundu osorako, pentsa ezazue logistikoki zelako dema izango den, oso zaila izango da. Beraz, bakuna bai, etor daiteke, baina noiz eta momentuz gu gara bakuna honena. Bai, ez, geldiarazteko esaten duzu, ez? Epidemia hau kontrolatzeko kontrolatu dugun bezala, gu gara bakuna honena, eta badakigu zela, distantzia mantenduz, maskara erabiz, eta beraz, zentzuz jokatu ekipazo, eta lortuko dugu. Ondo. Ez dakite, konfinatuta, astronautekin lanean, eta kontzerturik gabe, eneko faltan botatzen duen ere, eskenatokia, sortzaile asko hori gertatu zaigun moduan, naiz eta Kalifornian edo San Franciscoan zauden horrere ibilizarelako, ez? Bai, online egin ditut 3-4 kontzertu, baina ez da berdina, ez azkenean. Bat oso berezia. Non elkartu zineten, kontzertu online hori ondoketa bat kriu zineten. Bai, horrela da. Gauza bereziak egin ditugu eta batez ere nik egiten nuen hau, konfinamendua oso zorrotza zenean, jendeak eukitzeko zerbait egiteko, esate baterako ostiral gau batean, ez? Baina artista bezala, pentsatu behar duzu nire etxean nengoela hor, sukaldean, eta ez da berdina eukitzea hor jendea izerditan dantzatzen edo egotea nire etxeko etxean musika jartzen, ez? Edo musika egiten. Beraz, bai, faltan botatzen dut, zer esanik ez, baina, ezin azkejatu ere bai, badaki delako, nik azkenean beste lan bat dudalako, eta zenbat artistaentzako beraien lan bakarra
artea dan, ez? Ba, horrin inguruan hausnarketak egin behar dira eta babestu gure artistak. Ba, ze, imaginatu konfinamendu bat artistarik gabe. Imaginatu konfinamendu bat musikarik gabe, pelikularik gabe, ez? Konexiorik gabe ere, ez? Ze garrantzitsua den antzerkia, ze garrantzitsua den musika, ze garrantzitsua den sinema. Gure... Ez que ez dago, ez que hori barik ez gara gizakiak. Benetan, horrela da, horrela da. Ume zahar, zure lehenengo disko bakarra, bakarra nahi dut esan, bakarrik atera duzuna. Power Recordsen, eta zabalik dago Power Recordsen, beraz, Juan Power Recordsen eta hartu diska hau, bultzatu nahi baduzue gure artea. Aurkeztu duzu zuzenean. Ariketa bat jarriko diegu. Begira, Umezahar disko horretan bada riff bat, gitarra riff bat, oso ezaguna. Botako diegu, aber asmatzen duten. Zein den, aurkezpenean guri ere ariketa hori jarri zen. Ez dut gogoratzen ze kantutan zen. Baju bat, bai. Baju eta bateria, esango dugu kanta. Kanta da... I Just Wanna Dream, da Oaklandeko, hemen Kaliforniako rapera, emakumezko rapera batekin, eta bajua eta bateria oso famatua da Euskal Herrian, ea ezagutzen duzuen. Bueno, hortxe, ariketa ikusleentzat. YouTubeen badago kantua? Bai. YouTubeen eta Spotifyn ere bai. Baita ere, ez? Gainera, zuk zeuk ere egin izan dituzu kantuen bideoklipak. Batzuk bai, nik esan bezala ikasi nuen zinemagintza, Bilbone laburmetraien zuzendaritza, eta eske gustoko dut pilo bat, bideoklipak egitea, hemengo artista batentzat, Kaliforniako artista batentzat egin dut bideoklip bat, ere bai, oso gustoko, bai, 6 edo 7 egin ditut, eta oso gustoko dut, bideoklipak eta laburmetraiak egitea, oso gustoko, bai. Antzerkian ere ikusi zaitugu, duela urte batzu. Galder Perez, zuzendariari esker, orain nire lagun mina bihurtu dena, bere ideia izan zen, nahastea musika elektronikoa, hip-hopa eta antzerki gintza, eta hori egin genuen Fausto Iritar eredugarria, eta izan da nire bizitzako esperientziarik politenetariko bat. Bertan zeuden Landero eta Ola, Mikel Losada, Endika Laen, izan zen esperientzia bat, kristora izan zen. Gero ere bai, Ramon Bariarekin egin nituen gauzatxu txiki batzuk, Juan Gelman ni omenalditxo bat, eta bertan ere bai, rapa eta antzerkian ahaztu egiten zen. Eta bai, Euskal Herria bueltatzen nazenean, ez dakit noiz oraindik. Bueno, oraindik konfinatuta zaude, ez dagoelako aukerarik estatu batuetatik ateratzeko. Bueno, atera bai, baina ez ondoren bueltatzeko, ez? Bai, zen nahi nuen familia bizitatu, lagunak bizitatu, eta ezin izango dut. Oraindik dago indarrean lege bat, non Europatik, Txinatik datozen hiritarrak ezin dira sartu estatu batuetara. Beraz, ezin naiz, zuk esan duzun bezala, irten al naiz, baina ezin naiz sartu berriro. Beraz, momentu hemen gelditu behar naiz, bai. Momentu zenba denborako asmoa duzu nazan ikerketa horretan? Martera joan arte? Bi asko da. Nire asmoa da bueltatzea Euskal Herrira, esan dizudan bezala, gustoko litzaidake-elako irakaslea izatea eta ikerlaria Euskal Herrian, pizka bueltatzeko ikasitako guztia, baina, lortzen dudanean, ez dakit, zerbait, gustatuko litzaidake bueltatzea, ez? Igual Ikerbazke programaren bitartez, edo, ikusiko dugu. Ikusiko dugu, ez? Oraindik ere, hortxe, astronautekin, ezurren kontuak ikertzen. Agian, galdera inosua da, ez? Dakit, horrek ero aplikatu alko litzateke gaixotasunen batekin? Bai, nik egiten dut, bai, osteoporosia ikertzeko balio dure, bai.
eta nik egiten du lan NASAn ezurrekin, baina gero Stanforden materialen zientzia aplikatzen dut biomedikuntzan, ez? Eta horrek esate baterako, garatzen ari gara material batzuk burmuina tratatzeko adibidez, hainbat gaixotasunak, ez? Glioblastomak eta bar. Eta nik egiten duena da hori, materialen zientzia eta fisika aplikatu biomedikuntzan, eta hori, ingenieritza, esate da, eun ingenieritza da, eunak gure organoak, hori ez, pizka bat garatzeko materialen zientziak aplikatuta, ez? Eta hori biomedikuntzan etorkizuna da. Eta hainbat arlotan nago sartuta, ezurrena da atal bat bakarrik, bai. Bueno, egunen batean kontatu beharko diguzu nola bat ekuazioekin maitementzen den. Guk hori ez dugu deneko. Ni bezain zoro bazauden bakarrik. Hori da, gaurko elkarrizketako titularra. Eneko utziko zaitugu, zazpirak dira hemen, bukatzen joan behar. Kogara, ze gainera zu orain lanera joan behar duzu, ez? Bueno, behar zaz. Aurki berdinetik egingo dut da, baina lanean hasi behar naiz. Bezarkada haundi bat bidaltzen dizutan eta entzule guztiei, eta mokio bat... Gabriel Aresti Euskaltegiaren partez, eta Gabriel Aresti Euskaltegiko ikaslei ere, batzuk parte hartu dutelako, eta beste asko entzuten egon direlako. Musu handi bat ikasle guztiei, eta eskerrik asko Euskara ikasteagatik, nire amare bai Euskara ikasten ari da, eta beraz, niretzat arrotasun puntu bat zarete niretzat, ez? Badakit oso zaila dela Euskara ikastea, eta eskertu nahi dizuet. Hemendik, Kaliforniatik, eskerrik asko Euskara ikasten egoteagatik. Eskerrik asko Eneko zuri, tartetxo hau guri eskaini izanagaitik, eta Gabriel Arestiko Euskaltegiari eta ikaslei ere. Haupa ekipazo, musu handi bat. Agur, Eneko! Agur, agur!